Badaramagu denbora haunitz eguneko zentroa beharrezkoa dela Barainainen aldarrikatzen. Lehenengo zekokapena izango zuen eta gero nolako eguneko zentroa nahi genuen. Eta denetan eskatzen dugu, ba, udal alkateak edo udal gobernuak esan dezala ea nolako zentroa nahi izan behar dugun, nolakoa izan behar den, ea guk publikoa eskatzen dugu, horrek ziurtatzen duelako gure beharretara egokituko den zentroa izatea. Eta oraindik ez dugu inolako erantzunik jaso. Bakarri dakigu, noizbait zerbait esan badu alkateetzak, esan duela kudeaketa pribatua, beraiek misto deitzen diotena. Eta gu galdera hau egiten dugu, lokalak, udal herrikoak baldin badira, diru laguntzak publikoak baldin badira, erabiltzaileak, Barainaingoak izan behar badira, ze arazoa dago publikoa ez izateko. Eta ez beste enpresa bati bere negozioa egin dezan ustea. Hori ez da mistoa, hori da gure publikoa edo gurea den guzti hori beraien eskutan ustea, beraien negozioa egin dezaten. Guk hori horren eskaera egin dugu behin eta berriro, eta horri erantzuna eskatzen diogu. Beraz, gaur ere, berriro ere, egingo dugu gure konzentrazioa martxan, eta saiatuko gara alkate txarekin hitz egiten. Aurreko plenoan ere, batzar nagusian egin genuen eskaera, esan zigun berehala erantzuna jasoko genuela, baina jarraitzen dugu berdin. Eta, bueno, pues, orduan gure asmoa da, udalean sartu, eta ea erantzun bat ematen digun gaur bertan alkatetzen.